dantzapur bat. Egiten dugu. Hizkuntzarekin, Bai? berbekin. Fizikoki ere, bai? Bueno, fizikoki bai. Eskuan eta... Bai, adimentsuri esker azken aldian Bai, mugitzen gabiltz. Bai. Esaten dizutenien, berba bat zeure gustokoena ezin esku edalako? Ja, Aukeratzi, berba bat. Ospatu, gustatzen zaizu. Bai. Ospatu. Ospatu, parranda. Ama. Aita ere, bai. Bai, epolitxau da, ama. Ja, ama. Borobilagoa, ez? Amama, bai. Loratu. Loratu. Bituz politxe. Lora. Gebre lorak. Datazela gure lehiakideak! Lora! Inigo Aitor, eiketan aia, Maider eta Imar. Gure barri usainak. Azte lorategia, Gure barri usainak. Koloretxua, esan lorategia. Inigo Aitor, ze moduz? Ongi? Ondo, egon beharko, 3. saioa 1.050 euro irabazita, eta miluzen jalekutxu hartute inigo, ja bestera batera ikusten da bizitza. Bai, hain lasaiago, eta... Uste dut alere ikusten da desberdin. hitz polit bategatik galdetuta hauek zakua dutela buruan, ez da? Ez da hitz itxusia, Urbiltzen ari gara, a ber... Gertugi pasada, baina ikusko. Ukitzen dugu norbait. Plus, minus, berez minus berba politxau da, plus baino. Edo ez? Nik ez deti nolako hausnarketek. Ez, Minus, plus, eta aurrera. Zenbaki bat, zeure guzteko Aitor. Ez dakat. Ez, Zenbat, pi zenbakiaren zenbat 10eko bakizizuzuek, buruz? Nik, 2 o 3. Ordenagailu hartako do, nik ez de matematika ikasi. 16, bai. Bai, jazta. Hortik aurrera bat ere, zinigo? Bio galdetu, nik ez da gizun. Lehenengo laua, bostak, eta gero ja... 16, da horrengo da? 15 bederatzi. Bale, 16 da gu ez delako entzat. Errazago egitea. Hortik aurrera galdetu. Zertako... Bederatzi bada nire guztoko zenbaki bet. Polita da, bederatzia polita da. Da buelti monta zeibe bai. Begira, eta biak batera, eta abar. Matematikak gure pasioa, ez da? 10eko ondo dago, 10. Hori da maitematika. Maitematika. Zei bederatzia, bai. Inigo eta Aitor, zer egingo dugu gaur? Alkar maitatzeaz gain. Oain arte bezala, poliki. 3. saioa, ez da zenbak itxusia 3 ere. Ez, 3 Gauzak lortzeko eta... Probatu goitugu 3 tokiak eta hortik aurrera. Bueno, ia 3 Zer diote, Iturramako ikasliek? Inigo? Pues gauza asko esaten dute, eta... Oso pozik dauzela oso arro. Hori justu ez dugu. Zuek ikustia, hori justu ez dugu. Baina, posik egongo dira. Posik. Ondo. Zuek, ongi etorri, ati ez da zabalik, zuentzat. Egin eta naia, Gabon, zer moduz? Berdin, ondo. Leku hartuta? Besta. Bai, ez da, tartean gozo, diot. 2. saioa aurrekoa, zagutu ditugu sokatiraren, gozoak baino gaziak. Gutxi. Bai, gazia gehiago. Bai, ez da? Hortatik ikasi dugu pixka bat, eta aurrera egiteko prest gaur. Kurrikulumari erreparatuta ere, ikusi dugu, fisioterapia ikasten eta bar, lanean ere, bai, eire? Bai, aste burutan. Non? Lazkauko taberna baten, Malantzan. Lazkauko Malantza, izeneko tabernan. Bai. Ez galdetu nundi datorren, Balantza... Ez da hori lotura. Gau ez zabalik egoten da? Bai. Izan daiteke lotura bat hori. Eta Malantzaka ikusi duzuzuk noiz bait? Ba, oso politxe da izena, Malantza. Bai. Baina da, parrandarako taberna zuzenean edo... Ez. Egun osoko martxa duen horietako bat. Bai. Eta gustora bertan? Oso gustora. Lana egin barra dago, eta? Bai, egin barra dago. Naia, zu berriz beste izen bat, hemen tximista ipatu duzu? Bai, bueno. Zer da tximista? Nire lengua atletismo taldia. Lengua, utzi duzu ya? Bueno, realera pasa nintzen, hasi. Publikoa ere tristatuta, noski. Hau da, Lekeitioko atletismo taldea. Bai. Eta orain realean ari bazara, esan nahi du igual... Bueno, hor balekuak eta... Beha, juten az noixin benka. Tarteka bai? Bai, bertaren... Sustraiak eta aztu gabe? Bai. Zema denpora eskaintzen zazu, naia, atletismuri? Asko? Ba, hastian 4-5 egun bai. 4-5 egun, Asko dira. Eta lehiaketarik horrela orain begi biztan? Ez que egon justo paratan hau, baina... Bai, min hartuta edo? Bai, baina bueno. Laster, bueltan. Laster bueltan izango zara, ez da? Bai. Oso no, mi luzerako sasoiko? Arazorik bat ere ez? Primeran. Animo, bikote, sorte hon. Maider Aimar, ze moduz? Kaixo. Ondo. Nondik zatozei, Maider? Lezotik. Lezotik Aimar eta etxe bardinetik? Bai, Anaia Arrebakea. Oso, ondo. Gebri gustatu, alan familitxu eta dorrenien. Maider Aimar, telebizaren aurrien batera egoten zari biluza ikusten? Bueno, ni hastian zehar Bilbon egotenaz, eta ordu
Etxian tani Bilbon. Mobileti beti komentatzegu. Betizketan aitze. Telematikoki bada ere, beti. Eozeintxoak eidelare, beti. Eta nan izan daia momentu baten, Maiderrek eta Aimarrek, entzun, guazen geu. Guazen. Bea izan zan. Aimar, zeu izan Nik zara. esan nion, egun batean. Juten bagea, eta bake ba. Eta urrengo esan genuen, guazen. Eske harritu intzian, esan un, hau aprobetxatu berra do, jazta, guazen. Lehenengoan egin zenion galdetu, urrengo baina egin du, guazen. Bai. Ze intentziorekin, Maider? Gaurkoz lehenengoa pasa, zedenak esate gute, ingo zute zeo zea zainan bat, ez, lehenbizi behitza pasa berde baten bat. Etorri kaleko hartu. Elitzateke txapa. Hoi da, nahikoa. Ze ikasten, Maider zu? Ingenieritza kimikoa. Eskubaloian bebai? Leno, oan... Orain ja, zenitzen iristen. Aimar zu bai, eskubaloian? Bai, erintzan eskualean. Ze ona, bueno, entzun, bata bestiegaz, Londresera. Joateko intentzioarekin? Intentzioa bai, baina... Eske kali nilon, eta oan ja prometitu jo urrengo batean bile batea jun berdeula. Kale, garatu hori mesedez. Beti, desente jun izanaz, izeba batan dakau. Londresen. Bai, eta beti laun batekin bestiak intzea, eta... Aimarrekin sekula ez. Abandonatu indet. Eta jazkenekoz muturtu intzan. Esan nion, jungo gara Londresea, bai, jungo gara. Azkenean lehen guzenak juntzen. Benetan? Lehen guzenak? Baina... Ja. Ba, izte Aimar duzun ez Aimar, diruarekin Londresera, eta gero zu. Ni bakarrik, bai. Mezita, yes. Ni... Aimar, espasa ikaratuten nigaz, ni prest Londreserako beti. Zeize ba da, Londongo barkatu? Zeize ba. Ize ba? Aman, Izena? Barkatu. Ize ba, Edurne. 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 Yes. Edurneri esateko, Edurne, beti behar da lagun bat. Aterako da bideiaren mantementik, Maider Aimar, final onon bat egin, da Londresera joan algara. Osondo. Ia, helburuak, momentuz, ongietorri. Eskerrik asko. Bai, Londresera joan, eta izeba Edunerekin, fish and chips batu jan, Erne, gaur, jokoan, 4.800 euro! Libra gaizau, Bai, ez da? Gainera hori, gainera irabazi. Libra gaizau. Oso ondo. Ugao, eskerrik asko berriz ere tortzegatik, abazuek. Eta Londresera bidean, ja, orantxe garrita, Maider Aimar, lehenbiziko proban, zertan aritu nahi duzuen? Potokumeak. Potokumeak zuentzat. Oso ondo. Inigo eta Aitorri zer jarri? Ikusi makusi. Ikusi makusi. Eta trigoaren berbak, Eire eta Naiaren zat. Oso ondo, berde kolorea, esperantzaren omen da. Inigo Aitor, ia, lagungarria den hauetxek elementuak. Zuaitza, kaktusa, esmeralda, brokolia, matxinsaltoa, muskerra, joda eta satan txiki. Inigo, demora. Kaktusa. 2. Esmeralda. 5. Joda. Aitor. 6. Matxinsaltoa. 5. Muskerra. 6. Zuaitza. 1. Brokolia. 3. Satan txiki. 8. Kaktusa. 2. Esmeralda. 3. Joda. 7. Matxinsaltoa. 5. Muskerra. 4. Zuaitza. 1. Brokolia. 2. Bai. Satan txiki. 8. Kaktusa. 2. Esmeralda. 3. Joda. 4. Matxinsaltoa. 5. Muskerra. 6. Bueno. Gertu ginen, Urpini gara. Gertu ukitu dugu, birekin geratuta, 20 puntu azteko Inigo Aitor. Eire eta Naia, berbeko astintzeko gogoz. Astindu. Bai, taula dator, gaurko trigoaren berbak hauek, denbora ire. Balantzaka. Jagirik, jagirik. Balantzaka, Naia. Atxintxinka. Balantzaka. Arbin. Balantzaka. Kukurio. Balantzaka. Asago. Balantzaka. Zabuka. Urruti. Kukurio. Balantzaka. Zabuka. Urruti. Arbin. Balantzaka. Zabuka. Urruti. Asago. Zutik. Arbin. Balantzaka. Zabuka. Urruti. Asago. Zutik.
Jagirik. Makurtuta. Kukurio. Korrika. Atxintxika. Urduri. Arbin. Trampa egin. Marro egin. Eseri. Apatxe Hau egin. bazuek. Oso ondo, Lanak fina egin da. Egun puntu azteko neskak. Ondo. Zuek Maider Aimar, Aitor ere lezokoa baita. Bai. Auzokideak ero, ez zarete izango? Komentatu du, baino ezkinan ez hautzen. Ez, biztaz ere ez. Ez, geo loturakin ditugu, geo ja, bai. Belaunaldi salta handia. Bai? Bai. Bueno, DBH, bueno, hor, euskara sartuko da. Ala ere gero tartien beti hau lagunen, Bai, noski, ja bai. listo, ja listo. Bai, Ba, Erne, erne. txirritatxok lagun batekin, auzokide batekin egin baitu topo, eta pasadizo xelebre xamarrantza, hementxe bertso batean, bildu duena. Hau etxekitzak eta oinak, Maider eta Aimar. Eta guazen, herriko kaletan Barrena. nindoan oinez, Suabe. aupa txirritatxo, Aspaldiko. laguna zer moduz, Zaude. ni ondo nabil eta zu, Zelan. disimulatzen naiz, Trebe. ordu erdi egin dut, Berekin. izena oroitu. Gabe. Ono? Txirritatxok, badaki gure bizimodu zein da. Bai, ez da? Antxon. Apa, bai, Maider Aimar, begizek ondo zabaldu, ikusteko... Guztia berde jarriko dala, upatzuek, puntu! Azondo! Inigo da Aitor, fuerte hasi dira bizilagunak? Oso, bueno, normala da, lehenengo saioa normalean, ez? Bai, Gogotxu hortzen zea. Begira, gerra psikologiko pizka bat hemen. beste puntatik. Kontuz. Geroia gogo barik. Bai, eta nio, bueno, esan edut ez? Imintziak egiteko gogoz. Hortako beti. Zalantzarik gabe, bartu legoa mesedez, eire eta naia bestaldean. Eta gozen lehenbiziko errondara. Gogotxu noski. Bai? Demora. Xexerita kotxia gidatzen. Trineua. Osondo. Bai, Tor? Pantalla, Izkina. tableta. Makilla. Zutabea. Egan. Bestera batera igual. Kaiola. Isilik, Tabletas. Txuria. Triangelue. Ez. Karratua. Ez. Zintzilik. Bueno, Zuziria. ez? Zintzilik. Mikrofonoa. Ez? Azkure, armiarma. eulia. Eta? Armiarma sarea. Bai! Gurutze gorri, Apaize. Apai. Berenkatzen, apai. Madarikatu, Bai. Zeran da. Zertan? Zerantari. Ai, zeran da. Hori. Hiltz, ez. Joe. Zer? Zeran da. Imintzioa geure, zuek esan. Ai, ezakit. Maldizinoia kentzen. Exorcismoa. Hori da. Hori da. Exorcismoa. Barka. Matematikariak 666 esaten batean, za? Ja, bueno. Pelikula ikusitxe, Nok ez, ez da? Bai. Nik ez. Ez, Zuk ez, Aitor? Ni pelikula... Exorcistarena... Holakoa gaina gutxi. Pero bota gata. Hori aspaldiko Buruari da. buelta eta... Bai, baina aspaldiko asko ere bai, oza, ez. Da exorcismorik eta egin barik, exorcismorik egin barik momentu. Buruarena ezin nuen egin. Ja, Bai. saiatu gara, baina Bai. ez egin emez ez. Ala ere fizioak zien. Bai, Lasai egon, lasai egin, 40 puntu! Zirita naia, saiatu gara, erantzunak ematen eta zuek ere imintzioka. Imintzioak zuek egiteko aukera orain noski, Maider eta Aimar bestaldean. Bigarren erronda. Beste hiru kontzeptu. Guazen, demora. Jan, kozkain. Txiklia. Bai, Bigarna. gitarra, dantzain, diskoteka, Ondo. jazz dance. Ez. Bai, años 80. Janzkera, arropa, dantza, pop, galtza kampanak, bigotia, Ez. Zehaztu zer dan? diskotekan, Ez. dantzalekua, janzkera, Mozorrua. mozorrua, persona, Bai. dantzarilla,
Bota? Ez, nor da? Hirugarrena? Gimnasioa. Bai, ados? Muskulatua eta Bai. argala. Gimnasioan. Bai. Venga, va, falta. Oso ondo. Eta? Michael Jackson. Ez? Bota? Britney Spears. Popa, ez da... Apuleko Elvis Presley. Elvis Presley. Patilatxoak edo. Bueno, patilak erregie bebai rojaren erregea. Aldaka eta... Neuk benek izan ondo norzan, así que bueno. Elvis Presley? Argi geratu da naia. Ez da bazten zer. Bi, berroina puntu! Oh yeah! Oh yeah! Maider, Nik Kristila dakut nordan pelikula. bai ez, bakoitza berea, ja. Imintzioak eta etxean? Bueno. Entxeatu ditugu apur bat? Bueno, zeo Zerbait. Lezo konexio bizka bat hemen, ez da? Hartu lekua, Inigo eta Aitor bestaldean. Bueno, eta Iturra maire presente, noski. Hombre. Ahí está. Ja ba, denbora. Hortza, irrifarra, hortzi gabe. Atxona, amona, lotara jun hortzak Hortza uzita. postizoak. Bai, ordezko hortzak. Peluka. Pailazoa. Pailazoa. Txakurra, zaldia. Horraztu, txakurrari liaga, txakurra dutxatu, txakurra garbitu. Bai. Ai. Bai, oso. Mira, esan. Bikain, Ondo. Amesetan, hortzak erortzen? Ah, ez? Zaito gatu? Niri bai, Da bada zeo zerra, arazore mat edo. Substance pelikula ikusi zanak, eragin da. Niri gaur benetan pasadazt. Kontatuko zuri? Ez, konponduta dago. Ah, Hau ba. bazuek hiruroina puntu! Baina gertatu da, Gertatu da, Gauze txarra hurik? Ja, hortza, Agine gauze derra da, Horain jendea begira. Ea, zer dagoen, ez dena ondo dago. Dana dago ondo. Bai. Ino baitor, eroglifikoak. Bai, Aukeran hortzak euki eroglifikoak bai, asmatzi bai, baino. aukeran hortzak beti belekuan. Aukeran hortzak bere lekuan. Orduan lasai hartuko? Bai, za. Bai? Lehenengo eroglifikoa, zuek, denpora. Kable horiek egon behar dute, Tenkatuta. Tenkatua. Tenkatu? Ak. Bai. Tenkatuak. Tenkatuak. Oso ondo. Oso ondo. Etxean badugu, baten bat? Nik txakurra. Ah, bai. Kableak. Kableak tenkatuta, bai. Ez, gu wireless gara, Bai. etxean kablerik. Txakurra, Aitor? Bai. Eta zer da? Nazketa. Zitxu ez dakit zer egin astuta, eta katu jarrera dakaz. Ah, bai, Bai, kaleak Katu gestien, txakur? bai, hola. Gaiztaz egin bat. Bez, botata egoten da, eta egon. Ah, lasai. Euri jaiten badu ez du jetxi noiz eguztiten da, eta Aitor rebio, bueno, ba, nik etxiko nahi Bai, da ni banoa, eta laseo, Izena? Lua. Ez egin duzu duda? Ez pentsatu, bikotean, bikoteakin etorri zen, ez da, Ah, orduan bale, ados. duzaukat oso Ardura, orduan. Bai, hori, papelak eta bere izenion daude, bai. Jo, eta Aitor. Bigarrena, denpora. Lainoa sartu da. Bai Bai. jende, bai jende, bai jara. Bai. Baiaran. Bai, Baiaran. bai, bika. Ona, ni ona. Oh, yeah. Ja, Kike. Kike Londresera baduen, inglesez derroetan hasten da, baina eroglifikoetan Kikek euskaraz Euskaraz. hitz egiten du. Orduan yes, bai, eta hilaran dago. Baiaran. Baiaran. Nintzen Kike. Ondo. Baian bai. Ingeles ez ere ondo hitz egiten du, Frantsesez esanik ez? Katalana ere bai. Eta grekeraz seguro be bai. Beta! Egon mundu bikotea zan da! Klasiko da. Baina, sí. Korroina eta... Grekeraz eta latinez, eskue jartzen zuten zer Badakiela. badakile, Kike. Seguro. Eiren aia. Latine behar da, eroglifikoetarako. Badakigu? Ez. Animo bat. Ondo pasa. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Lanbide horrek ematen ditu. Ira. Bai? Bai? Burraira. Ira? Ira burra. Ez zer da, bekue. Urrak. Ez? Almendra. Almendrak. Ez? Almendra. Venga, atxegaz hasita, zer da, bekue. Abi ira. Azira. Bai, bai, ira! Ez ira. Ira! Bira. Ondo hasi gara, hasiak dira bekuek, atxe hori begaitzeko ordezkatu behar dugu, baziak, ira baziak.
Osagaia gortziren no maite, Urre. Eiten naia. Venga, bigarrena, denpara. Afrodisiakoa omen da. Kanelo. Bai? Basa edo lokatz. Kanelo. Venga, ariketekin. La. Kanelo. Kanelo. Zer da? Kanelo ja. Vale, kendu zer? Basa, lokatza, bota. Azkena? Kane. Kane bas. Kanelo. La. Kane basa. Entzun du edo zer? Kanela! Entzun da? Kanela! Kanela, bale, Ondo, bale, Neskak, kaneloia eragiketa egin loia kendu. Basa egoia. La, loturak, kenketa bat badauen zehazena, hitzak euki behar du. Kaneloiari loia kenduta, la, erto? No, kanela pizka bat marka, jura, berroita marpuntu neskak. Con canela, vete a la escuela. No quiero ir, la maestra me pega. Benetan, Hori, abestute zauztetik. Herrimarik eze, baina errealitate gordiman salatu, Orain ja oso atzerak gehat. Montessori eta beste kontu bat. Maide Raimar, eroglifiko ezer? Justu xamar. Justu xamar, Justu xamar. Bueno. Bizun artin talela nien, seguru. Eta izela Edurne ere bultzakarri da. Edurne buruen eta, venga, eroglifiko entarago ez. Lehenengoa, denpara. Gizon hori beti dabil. Trampetan. Osondo. Da gainera gizon hori da. Trampetan. Osondo. Humiltasuna ondo dago, baina... Ondo. Eroglifikoak, ez gara honak. Lehenbiziko segunduan. Bitu aurrekoen irrati zentzuten? Donald Trump. Ez, neu, debatiek eta esatari nagusiape bai, tran. Donald Trump. A ber, eta esat, a ber, mesedez. Donald Trump, Ba, Trump da, maiderrek badaki. Sinesgarritasun gutxi, bai. Bigarren eroglifikoa denpara. Opari egin dit. Medik. Nor da, boikue? Erizaina, matrona. Bai, euskaraz. Emagina. Bale, ariketekin. Amaginak. Segi? Amaginak. Amagina rebak, osondo. Emagina ikusten dugu goizen, agaitxik aldatu, amagina eta arrebak daude seinalatuta, bat ez dugu behar, baina arrebak bai. Bale, amagina arrebak, osondo. Biti, bian puntu. Ondo. Osondo. Eta zazpikitxo bat orain. Osondo. Eta zazpiki honi izena jarriko diogu, Ilaski. Bale. Zazpikiak izena du ogitarteko askea. Ze ondo. Zan guzu, posible da ogitarteko bat askea izatea? Askatasunen oso alden hau. Ba, EHUko letren fakultatean ere bai, ze tortilla variada dio gazteleraz. Tortilla askotasuna. Euskaraz berriz. Tortilla variada gazteleraz, askotasuna. Alegia, tortilla askatu. EHUtik eta jan, eskerrik asko bidaltzegatik, apazuek. Askotasuna. Askotasuna? Bai, anistasuna gainera. Ba, askotasuna kontzerto. Aske eta aniz eta... Edo zer? Ondo. Askotasuna. Bai, txalotu dugu eta... Askotasuna gaitxik. Askotasuna orain. Askal ezagun, Miluzeko eskuaren deia darra, bezez. Epa! Han! Aurrera. Miluzeko eskua! Bo, askotasuna! Adarrean ere. Halo! Askotasuna adarrean ere. Bai. Poesia da, Noski. García la navegador, Zer, eski, hortarako gaude. Inigo Aitor, lehenbiziko eskua. Hileta ostean ohartu zinen horretaz guztiaz. Wow. Zestena, Hauetako zein ez izen zuen Londresko 19. mendeko Jack izeneko hiltzaile famatuak. Tripa ateratzailea, sakamantekaz, tripa jale, tripaki. Tripa ateratzailea. Bai, ez da. Oso ondo. Jack tripaki izango zen bere guarrila gure emate edo. Oso ondo. Ardo trago batekin. Brick Laneen dau, beran taberni eta bera... Edurnerekin bizitatzeko modukoa. Edurne gaztuen, bai. Inigo Aitor. Maiderrek, bai, ni egon nintzen, taimarrekoa, ni ez. Aurrera entzun. Eremu seinale batemu nire burua, beti dauela galdezka. Zenbat laguntzen zenbat gau, zenbat negatzen zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbat dien ez dakit. Ondo, nola du izena, arakia zen kantu honek, zure aurretik, zure atzetik, zure ondoan, zure alboan. Zure atzetik?
Zondo? Kau, ikaslek eta malakiaz kontrolatu dut, Bai, nik guk ez. Guk ez. Bueno. Ba, beste dana pai, dantzan egon diolako. Hombre, 20 urteko aldia bada gutxinez. Bazen, arrakala pixka bat bazen orduan azkenean. Bokala? Eta horrela. Ze hilabetetan ospatuko da aurten New Yorkeko maratoia, abuztuan Italian, urrian edo azaroan. Noizu ez? Otzaiten du. Segituan, maiatzean? Azaroa. Pena, ez du garrapatuko maratoirik? Hobeto kaliek zalantzabalik ibiltzeko. Gozo. Bokala? Eta ala ere maite zaitute. Dakotzuten inbidiz egaz, eta ala ere maite zaitute. Elkarrekin ere joango gara gero. Horrek nahi dago esan asko maite zaituztela. Eskatu nahi duzu? Bikote, hor txari zaret eta? Ez, joandik, ez. Ba, entzun, datorrena. Wow! Nola dizena? Aba, taldearen kantua. Aitor Aitzaki barik. Waterloo. Hau sartzuen zata. Hau bestak ez egiten. Ondo egokitua, belaunaldika. Zagutzako leia oso gozar. Neuro bat eukitu zaren honen. Malakia zela, aba ere badaukagu, lasai. Bokala? Aba beti ondo, Bai. Hileta ostean ohartu zinen horretaz guztiaz. Askatu edo azken errondara salto bestela? Zer bikote? Segi. Salto ba? Segi, ez. Ze kirolengatik da ezaguna, Aitor frantzesena? Surfa. Gallo. Osondo. Bai. Azken bokala? Bueno. Nahiko argi izan, hileta ostean ohartu zinen horretaz guztiaz? Bai? Bai. Zurrumurru onenak elizetako atarietan. Zurrumurruak? Hileta eta gero, Hau, honen arre bat, abez. Ondo! Komodina! Eire, naia. Bigarren esku bat izango da utzi? Honela dio? Beti azken orduan, makinan eroste ditut. Nola du izan argazkiko idazleak? Katixa Agirre, Ana Jaka, Itxaso Martín, Sonia González. Katixa Agirre. Ez da Katixa. Itxaso Martín. Bai. Itxaso da, oso ondo. Bokala? Eire naia, adimentsu dator. Ze talderen kantua bilakatuko digu, Errusiarra bez batza. Ze izan da, hau. Kentzazpi urgabe lor urtz. Kentzazpi. Ez dut agapatu? Nik ere. Zue bai, Zaitut ahantzi. Ba, oso ondo. Bokala? Eire naia, aurrera. Pelikula bateko kartela. Ze filmetako kartela da argazkikoa. Aizeak eramana Mugambo, Afrikako erregina, Casablanca. Bo. Nik hau etxekin dakot. Mugambo. Mugambo ez. Afrikako erregina. Ez. Aizeak eramana. Na. Eskalata ojara dau. Bai. Zinda agit eta hori. Clark Gable, bai. Bokala? Askatu edo... Eire nahi aurrera. Entzun. Wow. Ba, Eminem entzun dugu kantuan. Zein izan da bestia? Losing you, lose yourself, you lose, footloose. Lose yourself. Yes. Eta bokala? Eta azken galdera? Bai. Bazkena?
hauetako nor apaindu digu adimentxuk eskontza baterako. Jose Ituarte, Asier Gozategi, Xabier Sukia, Agus Barandiaran. Xabier Sukia. Maider Aimar. Agus Barandiaran. Oso ondo. Oso ondo. Ezkondu nahi duzu nirekin, dio. Bokala? Bokala? Maider Aimar? Zuek esan bere. Askatu beharko zenukete? Kondoia du poltsikoan ezetz egin Zer? lakutan. Larrutan. Kondoia du boltsikoan ez egin larrutan. Kotxe erreskatera anaia, oso ondo. Kondoiarekin larrutan hobeto lakura zuti baino, Maider. Inflatzen. Gaurrena joan lakura eta... Ondo. Oso ondo. Maider Aimar. Beste bat hartzeko. Bai. Claro, lakuan aldo. Bai. Beste bat ere hartuko genuke. Aukeran, ez da? Hau hirugarren eskua. Igerileku txikian ez zara itoko. Nola dute izena argaziko arrainek? Amo arraina, izokina, bakaileoa, txitxarroa. Txitxarroa. Amu arraina. Oso ondo. Urdea espiko apurtxu bat egaz. Bai. Ah. Eta aurrera, Maider Aimar entzun. Ama zauriak bidan topaute, berbarik ez egin gura bilaute. Ama zauriak bidan topaute, berbarik ez egin gura bilaute. Ama zauria berbaiziteko, zinbalazio emateko. Bueno, nola du izena? Korrontzirekin batera kantu hau egin duen DJ-ak. Agus presente, DJ alere. Makumba, Maraka, Makala, Kamala. Makala. Bakizu Bum, Makala shakalaka. super miluze ikusli dela eta batez be Makalan alabi egoten dela pizukidiekaz miluze bai. ikusten. Hori guztia, Orduan vamos Makala. ondia danari. Bai. Eta bokala? Aurrera. Hauetako nor bilakatu digu adimentxuk, Harley Quinn, Joldi Beristain, Maitena Salinas, Itziar Atientza edo Ana Goitia. Maitena Salinas. Ana Goitia. Jartzen man, bako. Kontuz, Bako. Bai, gatza bauka, Iñigo Aitor. Bokala? Ez da hori. Bai, horik ez dago. Ja, una egin duen. Ba, aurrera, Maider Aimar, entzun. Wow. Nola du izena? Entzun dugun taldeak, Muse, Mize, Mask, Mouse. Mask. Ikusi dut zen, Bai? Beken. Museo, muse ukin. Karagarria, Pasada bat. Eta hiru dira, Bai. Bokala? Eta? Vale. Igerileku txikian ez zara itoko esan ezkero? Igerian ez dakienari ur gutxitan handi. Akats bat hau. Bueno. Bai? Maider Aimar. Hauetako zein lorek adierazten du norbait maitatua den ala ez? Oroi loreak, margaritak, gladioloak edo liliak? Liliak. Gladioloak. Oroi lorea. Maiten hauen hau Margarita? Ai. Ba, igerian ez dakienari ur guztiak. Eta zizan, guztian? Bai. Guztiak, esan dugu. Lastima. Bueno, azken komoina ez dugu banatuko, baina txago bai egindako lanari eta markagailuetara goaz. 240 puntu eta komodina Iñigoketa Aitorrek, 280 Eiroketa Gaiak, 370 eta komodina Maider Aimar. Zein da zuzena? Adi danok, konzentratu. Iñigo Aitor, erantzuten zeu kasita, lehenengo errondan jakin nahi duguna izango da, munduan zehar dauden
ur jauziak Vale. dira. Kaietur, Niagara, Victoria, Jurema, Lobisa, Gulfos, Putzubeltz, Yosemite, Iguazu, Ladoga, Xorrosin. Niagara. Ipar Ameriketako ur jauzia, bai. Ikusi da Marilyn Monroe beste gunin Niagaran. Bai? Pelikulen. Ez pelikule matxisti hori be. Bai. Karagarria. Garaia ere eta. Eiren aia. Xorrosin. Erratzun, 25 metroko ur jauzia. Maider Aimar. Iguazu. Argentinan. Iñigo Aitor. Victoria. Zambiaren eta Zimbabweren arteko mugan, dago. Eiren aia. Putzu beltz. Bai. Bortzirietan, kokatua. Bortzirietan. Maider Aimar. Jurema. Hau, asmatu egin dugu ba. Iñigo Aitor. Bai, edo bestela Gulfos, baina Yosemite nik uste dago. Bai. Yosemite. Izen bereko Parke Nazionalean dago, bai. 729 metroko ur jauzia. Eiren aia. Kaieteur. Ego Ameriketan. Azken zuzena, komoina dukazuen. Komoina. Islandiako Gulfosekin 150 puntu. Eiren aia, bigarren erronda. Zebek hasiko zarete erantzuten? Bai. Kanadan, jaio ziren. Leonard Cohen, Celine Dion, Michael Phelps, Pamela Anderson, Bryan Adams, Kate Blanchett, Charlize Theron, Jim Carrey, Justin Trudeau, Shania Twain, Justin Bieber. Michael Phelps. Estatu batuarra? Maider Aimar. Justin Bieber. London irian, Kanadako London irian, lasai. Iñigo Aitor. Justin Trudeau. Kanadako lehen ministroa. Lofe. Maider Aimar. Charlize Theron. Ego Afrikarra da ba. Hau. Iñigo Aitor. Celine Dion. Quebecen, bai ezen? Planto egingo dugu edo aurrera guaz? Venga, bagakigu. Leonard Cohen. Bai. Montrealen, bai ezen. Bat bakarrita utxarto. Jim Carrey. Inkarri bai, Ontarion. Bai. Bota. Shania Twain. Shania Twain. Na. Ontarioko hau ere. Let's go, girls. Iñigo Aitor. Eta azkena... Faltaia bi. Bi, bai. Bi asmatzeko? Bai. Kate Blanchett. Kate Blanchett. Kate. Kate Blanchett, arkatu. Australiarra da ba. Bryan Adams eta Pamela Anderson. Bai. Hau. Punturik ez, bigarren panel honetan, hirugarrenak erabakiko du guztia. Maider Aimar, zebek hasiko zarete erantzuten. Ur kirolak dira. Kitesurfa, apnea, kurlina, skinboardinga, eskinautikoa, padelsurfa, urrazpiko rugbia, luge disiplina, waterpoloa, urrazpiko harrapaketa, bodysurfa. Waterpoloa. Izenean dara mata, bai. Kitesurfa. Kometa bat erabilita. Eiren aia. Padelsurf. Itxasita guzti, eskerrik asko, bai. Maider Aimar. Apnea. Gogorra, girola. Iñigo Aitor. Eskinautikoa. Eiren aia. Bodysurfa. Bai, taula beharrean norbere gorputza erabiltzea, alegia. Maider Aimar. Komodina. Erantzun zuzen bat. Skinboardinga. Azken erantzun zuzena, Iñigo Aitor. Ez, luzia trineguana da. Urrazpiko harrapaketa. Ez.
Eiren aia? Luch, disciplina. Bizilagunak esan dute, lera gainean egiten den... Aurrera egiteko erlojupeko kirola, txartela bai. zen hori, Maider Aimar, bota bat. Bat edo beste? Urrazpiko errugbia. Bai, ze kurlina. Osan da, beharretan, Oso ondo! puntu, lezora! Eta markagailuak, 280 Iñiok eta Aitorrek, 280 Eiren aia, Maider Aimar, bat ondo gehi. Azken momentura arte, Eiretan aia bizirik, baina erantzun hortan urperatu gara, nolabait. Bigarren saioa, lehenbizikoa gaindituta alegia. Zer moduzko esperientzia izan da, Miluzeko bikote? Oso ondo, gusta. Bai. Oso ondo Geixiago nahi aukeran. Aukeran, Bueno, aukeran. Baina zuen lanak oso fine egin da. Gero, eskuzabaltasuna eta askotan aipatu da. Klasekideekin sagarrotegi bat egitea zen asmoa. Bai. Egin barko dugu. Beste, Bai, baina, bueno, bakoitza bere nahi. Norberak bere eskuzabaltasuna garrita. Bikote, zoragarri, Eskerrik asko, Mila esker Bertiate. gure entzule. Finalerditan, aurrera, Iñigo eta Aitor. Ondo, Ongi, bai. Bueno, komo ere erabili dugu, eta... hasiera magal xamarra. Bueno, atzetik aurrerako bidea, alegia pixkanaka. Bai, bai. Eta lezotarren arteko derbia izango dugu beraz. Bai, Maider Aimar, zorionak, Eskerrik asko. Lehenbiziko helburua beteta? Bai, sufritzen baina. Bai. Bai, apixka bat, tamainan, Pixkat. eta? Gozatu ere gozatu duzue? Bai, bai, bai. Asko gozatzeko aukera ematen duen proba da, sokatira. Bai, irudikatu London, eta tiro egin. Imaginatu Edurne ere zuekin batera dira. Vale, Tira eta vale. tira eta tira. Ea aurrera egiteko moduan garen. Zuek puntu gutxiagorekin sailkatuta, erantzuten lehenak, Maider eta Aimar, hartu lekua ba, eta kuazen sokatirara. Denbora. Nola du izena, Nafarroako herriberan jotzen duen haize fresko eta lehorrak? Paso. Ziertzoa, zein bertsolari zen txiki izenez, txiki gorputzez eta handi maitasunean? Txirrita. Lazkao txiki, Parisko zenbatgarren barrutian dago Eiffel dorrea. Bat. Zazpigarrenean dago, zein da New Yorken ondoren estatu batuetako hiririk populatuena? Washington. Los Angeles da. Ze izen dute argiaren partikulek? Elektroiak. Fotoiak dira, zein abeslari kaleratu zuen Material Girl abestia? Britney Spears. Ez, Madonak, Saturno desagertuko balitzen bat planeta egongo lirateke eguzki sisteman. Zazpi. Oso ondo. Nork idatzi du mesfida zaitez eleberria. Baso. Asier Serrano. Bea Salaberrik, zer darama ia beti eskuartean Asuranzeturix, pertsonaiak? Makil bat. Arpa, lira. Zein ozeanotan daude Pitcairn uharteak? Atlantikoan. Barean, atxotitzaren arabera, nora joan nahi du Anbotoko beleak. Anbotora. Ba bai, oso ondo. Zein da Belako taldeko bateri jolearen ponte izena? Mikel. Lander du izena, zein hiritan jaio zen Aia Kruse aktorea? Toronton. Donostian, Europako zein hiritan dago Rembrandt museoa? Parisen. Amsterdamen dago, berriaren estilo liburuaren arabera, zein da Kilimaren hotxa? Paso. Kili, ze taldek kaleratu zuen Hoferekin, 2 miru gu abestia. Maider Aimar, oso ondo. Lehenengo egunin ez da erreza, etorrita. Sokatiran zuek oso pentsakor eta konzentratuta, dani ze hori begire, antzadakoie. Bai, za? Hori begire, bai. Ztiute baina esaten. Nik ere ezin hartu, Ba, Maider Aimar antzadako zuia, bitu jarreri be. Igual. Hortan bai. Eta... Lazkao txikinera ere, bai. Zentzortan. Zozio bota gerroz. Oso ondo. Bueno, alere, etxien dana pozik. Bai, Maider bai, Aimar, bai. sailkatza lortu zuiela konkreto miluzen. Bai, Bandera bai, bat aukeri. Iñigo eta Aitor, hirugarren saioa, hirugarren finala. Ze sailkatze portzentaia da hori? Uneko egun. Azkarra egin dute kalkulua Ondo? gainera, Ondo? Ondo, Eta erantzun guztiak ondo jarrita? Zenba diru irabaziko dugun? Lau mila eta piku, eh? 4.000 eta... O 5.000 euro. 4.800 euro gaur, Miluzen jokoan. Oso ondo. Publikoaren babesa eunekoa. Haupa, eskerrik asko, Gure entzetagatik. Bueno, eta eskerrik asko gaboro
etxekuei horregotiarren. Zelan geratzen da nahu, ez da? Eskerrik asko etxekuei horregotiarren, bai, badakiguta. Zuek gabe ezkara ezer. Badakigu, zuek aplikazioa itxi dago badakigulako norban honena. Momentua iritsi da, gurekin bat egiteko. Egin beharko genuke diskoa zuketanik. Hit asko da. Kontuz, Eta Gabon kanten galauetan eta... Zeta kenata... E-O-A, zondo, Kanta kantari akorteza zura botxa? Bai. Kanta kantari... Egin ditugu bertxio oso ausartak, Ba, disko bat, badakozu diskorik? Ni bai. Grabatuzu? Bai. Zer disko grabatuzu? Ba, ni grabatu dut Adi taldearekin pare bat disko. Bateriz dezoten? Bateriz dezoten. Eta gero Bomeren atxarangarekin ere beste batzuk. Guau! Ibili naiz, Epa, Apal, Zue bezala, humil, baina. Hore nivela dau, Bantxon agertuko balitz, bai, eta Ilaski agertuko balitz, ez. Final honetan. Momentuz. Inigo, Aitor, sorte honon, gutxienez, bakarkako disko bat, kaleratu dute. Jende ezagun andana dator, jolas dezagun denpora. Will Smithek, bai edo ez? Bai. Jackie Chan. Emma Stone. Bai. Xabier Euskitze. Bai. Naomi Campbell. Bai, zetuzte. Eneko Sagardoi. Bakarko guaz. Clint Eastwood. Esango nuke ez, bai. Shaquille O'Neal. Hip-hopeko bat ematen dut. Paris Hilton. Paris Hilton ere, bai, DJ ibilitzen. Nerea Alias. Nerea Alias, bai. Scarlett Johansson. Ez. Egiaztatu egingo dugu. Bostakak. Vale. Venga. Clint Eastwood ez. Nerea Alias ez dara. Eta Emma Stone ez dara. Hobetu dugu. Ordon. Jackie Chan bai. Ez da egiten. Nerea Alias. Maston bai. Nerea Alias nik uste bai. Eneko Sagardoi aktoria eta zuzendari. Eta Nerea Alias ere. Eske Nerea Alias nik uste telebistan telebizen. Badugu beste bat, ez? Bai. Bostakatx. Bost da eski. Egin aldaketak? Botan ez una inigo. Pues yo qué sé. Maztenez. Eta sartu... Inigo Aitor, denpora. Urrezko galdera. A ver. Begiratu, zerrenda osoari, bi pertsona zaharrenak dira denpora. Clint Eastwood fijo. Jackie Chan. Ja. Ni Jackie Chan izango da. Jackie Chan. Bai, nik uste da. Bueno, Will Smith. Inigo Aitor, ze moduz? Igual hau adinena, igual hobeto. Baina, diskoena zuloa, seguro. Osa, inundik inoaz. Zuek, diskorik? Etxian. Bakarkako da, ez? Grabatu. Eta taldean ere ez. Bazen talde bat, PAM, puto amoak matematiketan. Bai. Izan zinezete zuek ere. Baina ez gaztare, matematiketan puto amoak. Ez dut uste diskoak. Apaltasuna beti. Bai, ez hemen gauza mai gainean lasei, lotzi gabe, altura betan, ja. Euskitze. Bo. Bai, lagutxekin kantatuko zuen, matematikano atako zuen. Bai. Hau da pagotxa. Zion singeletako batek. Ezin dut burutik endu. Abesti hori. Eta, bai, argitzaletan izenekoak kaleratu zuen hain zuzen, 2000 urtean. Shaquille O'Neal. Shack Attack. Aitor, hijo, pero jarrizu. Ba, eske PNB-ako jokalari hoia ez dakize, pues hauek... Flowa dauka tipoak, Eta 11 lagun jartzen behitu zuten, pues igual, bai, auskalo. Bai? Bat ez, Lau! Lau. Bueno, pentsa ze jarrian. Lau rap disko.
kaleratuak ditu. Shakatakek, bai. Paris Hilton. Ibili izan. Bai, DJ bezala eta aintzitxun ez dakit. Baina goratze dute bai. Hau Bilboratzen etorri? Patxao bat inauguratzera eta... Bai. Bai, Bai, bai. Horrela, aparteko arrakastarik ez duen izan, baina... Ez dut egin? Bai, bai. Ba, bai esko eremuan. Disko aurkezten etorri zan? Ez dut uste. Paris izeneko diskoa argitaratu zuen 2006an, eta joan den udazenean, bigarren bat ere kaleratu omen du. Bueno. Will Smith. Hori da. Abesten zuen. Bai. Karetan behintzet, bai. Will Smith, bai. Belarrako printzipea. Lau ditu guzira. Wow. Eta, sekulako arrakazta gaina. Guzarra biltza bentzun barik. Bai. Oina arte zertan ibilik, Emma Stone, ez eskoan. Bai? Segia da La La Land filmean, parte hartu dela eta bestuta bar, baina bakarkako diskorik ez. Zein den ez da. Ilie mostute ikusi dut? Zer flow dako, geratu guapio guau. Naomi Campbell bak egun ordan. Bai, baina... Top model bat. Baina, kantatu horrek ez dut. Auskalo. Batzuk denetik egite dut. Ba, eta gero nire sentatzen horako gazetaz, ozak ez dakit. Naomi Campbell bai? Ba bai, 95ean Baby Woman izeneko diskoa kaleratu baitzen. Oain hogei urte. Eta ze hasi zen, bera hasiko zan... DJ eta... Ba, euskalo. Bai. Clint Eastwood. Aldatu egin dugu, azken momentuan. Honek hainbeste urtekin denetik ingozun honek bai euskalo. Ba, ditu, batzuk, Gaztetano, euskalo zen gozun. Dut ikusten nik, baina, bueno. Kago guain ez, baina 35 urtekin izerak itatea zuen. Musika estiloa? Honek country hola, ez? Bakeros jantzita. Bai, hola, beran pelikuletan ikusten da. Kantario, ez? Ez dakit. Hip-hop, ez du. Ez, hip-hop ez. Kaiko lan. Bai. Clint Eastwood. Ez eskoan geratu zaigu zuzena da? Ba... Cowboy Favorites izeneko albuma kaleratu du. Bai. Erne, Jackie Chanek... Ez que nik aitzia ban nun paite... 15 disko ditu kaleratuak. 15 disko Jackie Chanek. Pelikula baino gehiago? Pelikula gehiago, eta maira, pentsa. Scarlett Johanssonek berriz Anywhere I Lay My Head izeneko kaleratu zuen. Bertxinuen disko zoragarri bazak. Bai, begira, bat 2008an eta Break Up izenekoa 2009an urrengo urtean. Eta nire alia segia da, ikusi dugula kantu edo kantu diron edo diskorik ez du. Eneko Sagardoi, abesari fina, animatzen dugu hemenik ere, atera disko bat. Momentuz ez du disko. Inigo Aitor, 300 euro, bikain. Bueno, bai, ikusita gaiatzen zen egia esan. Bai, kotxo. Aukera 1.000 euro irabazteko, badakizu zer dan 1.000 euro irabazti be bai, finaletan Inigo Aitor, aurrekoen 11koa osatu genuen, zer urrezko galdera bat asmatuta, beste 1.000 asko zubeto, ez da? Beti jasotzeko prest. Oso pozik. Bazterrandari begiratu da bi pertsona zarrenak nortzuk diren galdetu dugu. Clint Eastwood. Zango nuke baietz. Zumatxu, 80, zumatxu. Clint Eastwood. Bai? 84 ditu. Eta azkeneko argazki batzutan eta gertu da. 84. Bai. 84 izateko ere. Bai, orain lanien, Bai. Inigo Aitor. Zalantzak, zer entzun dut, euskitzen entzun dut? Ez, bazkenean... Emma Stonek ez da izan bat eukitzaken. Will Smith eta euskitze hor parian ibiliko dira, ez dakit. Jackie Chan, ez dakit. Urte asko daramate hor... Bai, ez dakit. Telebizten etala, baina ez dakit. Bakigu. Ba... Euskitza edo Jackie Chan da? Ja jarria, guria, ya está, hola, berko. Inigo, Aitor, 1.000 euro jokoan, urrezko galdera, erantzun zuzena da Jackie Chan? Bai? Inigo Aitor! Eta segidan beste 1.000 euro! Azte finalak dikote! Zoragarri denera 2.450 euro pilatuta, 3 saiotan, 6 hortan